Kaixo, txoriene, egunon, zegor? Berdin. Eguardion, ja. Martitzena, da, aste honetan entzungo estazue, azken, aste artea, da bixar, azken eguaztena da. Azken eguana da, holan, denboraldia bukatzi dau, eta indar berritutara etorriko gara buelta, baina, momentos, bi errez da oso goxoki natorgizuen, ni. Zigor, batekin. Beraz, irukin. Bai, nik esan hemen, txokolatea ganbekin, nabien begira, eta nun sartu behar ote dion saltzan egingo ditu, eiza, etera. Egisa da, txorienen egin ditxugula olako kombinazioa ausartak, baina, gaurkoa klasiko aldera joango da, eta alde batetik egingo ditugu aguakate batzuk otarranxekin betetak, eta gero bestalde egingo olako, trufa batzuk edo olako txokolate bolatxo batzuk aguakatiakin. Oindala urte batzuk jarri zan modan txokolate musa itxia aguakatiakin, itxen ziren, beste modakotako lan gozo batzuk, browniak eta kasunetan nik trufa batzuk egingo ditut. Beraz, hori ez dut ezautzen. Horrekin hasiko gara, gero, oskaiuan bidaue denboratxua, baina lehenengo kontauko zut, honen errazta, bai? Bota. Lehenengo 1000 arte saltza ingo, maionesa, ketchupa eta parmako gazta nahasiz. Gero, tarrenxak egozi, ostu eta zuritxu. Txiki-txiki zatitu eta tipura eta pipergorixakin batera nahasi. Aguakatia gero ingo itxugu erditik moztu, aragisaken du, azala gorde eta otarrenxekin eta saltzakin nahasi. Aguakatiak bete garrixakin bete eta barrura. Alandabe, hasiko gara lehenengo txokolate trufakin. Vale? Berez, lehenengo. Ingo dituguna, Maria bainoan urtu txokolatia, hementxe, eta gurina putxo bat, eta ingo aguakatia birrindu, hola, krema bat lortu arte, zapaldu bai, enleike. Lehengo gunean, atzo, joan nintzen aguakate bila. Eta bi supermerkatutara joan nintzen, eta ez zauzen edo, zauzenak oso gogor, orduan gaur erabiltzeko. Ikutzen ibili zinen? Baina eskularroekin, plastikozko eskularroak. Vale. Bai, eta zauzen oso gogorrak, benetan gogorrak. Orduan joan nintzen beste batera, eta horrek ez nitxun ikutu, ezin ziren da. Ze etorten ziren oran bilduta, kartoizko ontzi baten da gero plastikoa zeukin gainetik, eta jarten zauen, kontsumitzeko prest. Hau da, eta helduta zeuden, eta jarten zauen, perfektuak entxaladarako eta ogitartekoetarako. Guk ogitartekorik ez da ingo, entxaladarik, bez? Baina, pentsatzen dut betetzeko eta txokolate trufak itxeko aukerarik onena izango dela. Bai, hor, azkenean aguakateak emakizu. Asmatzia, espazara hiltzatea ikutzen, pasaia da, orduan, espara behar duzula espreski errezeta baterako eta egun horretarako, hori, ibili behar bilatzen ez, ero, frutaren da normalean galdetzen baduzu ere izaten dira, galdetzen behar dut gaur jateko bat eta izaten dituzte, ez? Eta kontua da, bestela, sagarren artean utzi, ero egunkaritan bilduta ere utzi, baina kontua da, oskaiutik kanpo, beti, heltzeko, eta gero behin helduta daudenean, eta espaitu gara bili behar oraindik, orduan bai, oskaiuan esartu gure aguakatiak, eta utzean gehiago irauten dutela. Zenik honek truko biralak ikusi izan ditut, eta truko biral batzuk basau zen, eta jarten zaren, helabara sartzen baituzu, mikrobilabean sartuta, egia da pixka bigundu iten direla. Baina da, bigundu ez da naturala da, kozinatu iten duzu gorkoko ipe guztia muitzen dituzu. Ontzi horrek arrazoia zaukan da? Poli-politxa dauz. Orduan, behar baduzu, guacamole bat egiteko ez eta biguna, mikroen labean emaiozu golpe bat, eta gero birrindu ingo duzu, eta, zaporea helduana ez du izango noski, hor zapore gutxeo izango du, baina, bintzat krematxu ero izango du. Nik neukan entzun da sekula, zegoen, hor, food chemistry, hor dago, elikaduran, horako inguruko, aldizkari bat da, eta hor ikerketa bat agertu da, non, aguakatea frigituta, oliotan frigituta, nutrizionalki oso interesgarria dela guretzako. Ze hor, antioxidatzaileak eta hor mantendu eta egiten dituela, baina gero digestiorako eta erresagoa dela jatea. Nik, aguakateak eta holako, frutak, aguakatea fruta bada, kozinatuta jan izan ditugu, sagarrak, udareak, anana hemen plantxan indugu, banana indugu plantxan ere, aguakate bati berua sekul ez diote manik.
Nik jan izan dut jatetxe baten, hartatzen zabien olako, risotto berde bat, probau nauen, izan zen jatetxe vegano baten, eta risotto berdean gainean, zatozen olako bi xafla, aguakatianak, irinetik eta ogi birrindutik pasada, eta frigituta. Eta horren gainen, eta egisa krematxu zola, eta emoten zotzala bere puntua. Nire ez dakit, gustau jaten. Gauzia da, behitxu, honek holan atala ditut, gero beste errezetarako holan eingo. Hemen joango da, aguakate, eingo ditut aguakate betiak, ez? Eta hemen joango da bete garrixa. Orduan, interesantzak gagu, asala gordetzia. Eta holan, poli-politxo. Kontu da beste gauzak, badakigu, tofua era zenbat aldiz hemen esan izan dugu, ez? Kozinatziero nahi esko dela, jan alda gordino, digestiorako okerrago gala, ez? Pisutxo gala. Orduan, berdin da, ero plantxati basatu, ero egosi, ero salda batean egosi, ero nahi duzuena, baina komeni dela tofua frigitzia ere. Eta, oin, frogatu inberdu, nik egia esan, holan frigitzeana, kontua da, garrantzitsua dela nola frigitzen dugun, olio on batekin, temperatura, suposatze dut horre 180 gradu inguruan, eta gero ez dakidana zertarako erabile aguakate hori. Agian prestaketa honetarako balioko liguk, behitxu, honetarako edo... Ez da, baina, beti ikasten dela zerbait, jendea ikertzeko dagoela mundu honetan, azkenean beti ez da, ez zuei nominan daukotzu, gure aldizkarian, venga, jun zaitezte, munduko lan interneten sarean sartu eta entzuten duzuen eroena frogak intzazue, eta gero horren inguruan idatzi, eta, haizu. Lan politxa da, be? Hori oso politxa. Egote holako, azkenean, Igor Zalakain eta holako jendea, holako goi mailako hartzaken da hone, holako jatetxetan. Hauek bakizuk aurre egun daukatela, beraien laborategia esan dezagun, olako sukalde txikian, non lantalde bat bakarri daukaten, egun osoa gauzak froga egiteko. Hau da, produktu berriak munduan zehar bidaiatzeko, produktu berriak ezagutzeko, hoiek ekartzeko, hoiekin froga ezberdinak egiteko, eta hoiekin gero plater berriak asmatzeko, ez? Eta hori izan behar da, aberasgarria ez, urrengoa, egunero zerbait berria egiten da, lanean, okerrena zer da, ez? Beti berdin egitea da hori aspertu egiten da. Txorien ebe bai horretarako lan politxa da, egunero bi erreztalde ezberdin ekartzen dut zuen, eta gainera, imaginatzen duzuen bezala, astelenetik ostiralera gertatzen da programa hau, eta errezta asko ez da, guk hemen zuzenien probatzea ditugu, ez da etxian frogak inditugula, orduan, politxa da bai aztertzia, eta errezta berziak guretzako deskubritzia. Hemen txe, behitxu, aguakatiakin, bakarrekin dutena da, aguakatia birrindu. Askotak, jendia guakamolia aguakatia zapaldu baino, nahi xaboet testura hau. Niri guakamolia itxeko nahi xabot, sardeixkakin nolan zapalduta edo motraiu batekin. Baina egisa da, trufa honeintzako, testuria finaua izatea, hobe. Ontxe txokolatiekin nahazien gau, eta hau utzeko oskailuan, 30 minutuz edo. Vale? Orduan, honekin barrura noia, eta jarraitzuko gure erreztan agusisa gaurkua dela aguakate betiak, otarranxka pikanteekin. Nik egiten duanean hori txokolate musa, ero esan dezagun aguakatiarekin, egiten duan hartu dana, biak birringailuan sartu, eta horrekin egotu egiten duzu, eta benetan testura, eta aguakatien saborea pixkat esan ezkero nabaritzen da, bestela txokolate mus baten saporia dauka, eta testura batez ere oso krematxoa geratzen da, eta bai hor nabaritzen zaio, hor bukaeran zerbait, eta zer da, aguakatia, eta orduan, kontutan izan hemen, koipeak erabiliko ditugunak, baina osasuntxuagoak izango, bestela, gurina erabili, ero esne gainak erabili, ero olakoak erabilitzea baino. Honek ematen da, olako arrautza esne bat, ez? Testuriagatik, badauka testura. Eta oskailuan hori gogortingo zaigu, Hori da. Beraz, jarraitu kontu kontari ni oskailuan noian bitxatzen? Nik behitu patria hemen, zenbat aldiz aipatu izan dugu, sagardoa eta horrelakoak, ero gaztak, idia zabal gaztak eta nola gaur egon direla, neutroagoak, ez? Dena direla oso zapore antzerakoan, ez? Eta berdina gertatzen omen da antza, pikantearekin. Antza, gaur egun piperrek gero eta gutxiago pikatzen omen dute, baina nik uste dut hori dela... Hemen txorienen aukitxu pikante. Baina nik uste dut hori bilatutako zerbait izan dela, ez? Gutxiago
Osa, nahi dut esan, saltzen direnak gero, zu nahi baduzu joan zerbaitera pikantea, badago, jarraitzen dugoten pikantea. Ba, ni betxu, kontrako esango notzun, ze ontxe, umien artean, edo behintzat nire ilobek, kontsumitzen daue pikante pila bat, zure ilobe, bai, hori da oso urrutik geratzen den zerbait. Nik semeekin ikusten dut etxean. Bai, horrek, litxarkerixak dana pikantiak, horrek, txokolate lakasituak, takiak, ez dakiz, dana pikantiakin, gainera pikantia zuretzako pila badana, baina eurak urtietan, holan jandabiela, eta honek, izeba, honek ez dago ezebe pikatzen danik, letxe. Ez bada honek pikatzen, danik pikante salian, ezagutzen euskazu, baina... Nik azkeneko, esaten da urtebetetze festakin dituguna, baina beti daude olakoak, gaina, ja ikusita urrutetik esaten zu, oie pikantia, ja kolore gorrizka daukat, azteko ja, kolore gorria, bakizu lehonen Ferraria eta zitzeiten egon ginen da hori gorria kontuz. Eta ja gorria abisua da. Honak somorroak eta kolore biziekin eta bebai abisua, lehen laranjak izaten ziren, laranja gozoa da, ez. Gorria bizia. Eta hor, gero eta modan daude olako pikanteak, baina piperretan gertatzen da hori, eta nahi eta, neutroak dituzte, eta nahi izan ezkero, badauzkazu, erre egiten dizkizutena baita. Baina saltzen direna gehien bat, batez ere, nik horatzen naiz lehen, Ibarrako piperrak, hauek, langostinoak erasaten ziena, horrek beti 3-4 pikanteak atatzen ziren. Eta frejitoa jaten zen nituenean, desente. Orain, gaur egun, ez daude pikantiak. Freskoak erosten baituzu inoiz bai, bateon bat, baina bestela hauek euskal izendapena daukatenak, hoiek pikanterik niri etzait. Azkenengo potoak eta nik behitu babarrunekin, dilistekin, garbantzuekin beti piperminak jaten dituela, eta lurrei gustatzen dizkio pillo, biak goten gara burrukan, jartzen jo plater bat erdian, olio txorrota batekin dagatzakin, eta minban, eta ez dute pikatzen. Horrek ez dute pikatzen, eta lehen, batzuk harrapaten zen, Gernikako piperra, lehen Gernikako piper batzuk harrapaten zen dituen, desaten zen. Eta ikusten zeino... Ja, gabardinakin ikusten zen, gabardina ikusten zuten, horrek arriskoa dut. Horrek arriskoa, gabardina ekarri du, zure negarrak eta berari zipristintzeko, ez? Eta gaur egun, Gernikako piperrak ez dituzu, eta hori ez dute pikatzen. Eta, hori nahi eta nik uste bilatu indala, ze... Igual bai. Bai, baina hori da... Jende gehiago, ez dakit, erakartzeko edo, ez dakit. Hementxe guk aurko kasuan, pikantia hemen gotzanak, izango da siratxa saltza. Bere siratxa saltza jarrikotza hau desente, eta ingo gure 1000 arte saltza, hau izango da. Ingen duen beste bine hemen. Bai. Izen. Nik? Txuk. Zako memorizatxa, bai. Itzen ginen beringuruan, eta bai. Gene, pentsau. Maonesa, keptxupa, siratxa pultxo bat, eta gero jarrikotzat, parmako gazta. Beraz... Kombinazio berezia, Bai, saltza arroxa, gero jarrikotzat luzok errabe bai apultxo bat. Honek betetzeko, ez? Piperren kontuekin joan da, ni lagun bat daukat, eraman zituela aida jora, hemen Gernikako gure etxeko hasiak, Gernikako piperren hasiak, eta gurean ez dute pikatzen ezer. Berak, horrela handatu zituen, lehen urtean ezer. Bakizagatik. Euskalako beste piperri batzuk landatuta. Inguruan zeuden, urren urtean, baina ez bere baratzean. Baizik eta ondoko baratzean pikantea zeuden. Eta horrek itxotza bai? Polinizazio, horre aizearekin eta hori gertatzen da, nola da Monsanto multinazional hori dana transgenikoak eta egiten. Honek gertatu izan da, horiek egiten dituzten, beraien artoa eta ekoizten dutena, estatu batuetan, gero aizeare, eta gero, zuk ez baduzu beraien artoa erosi, ezin duzu saldu beraien artomota. Kontua da, beraien artomotarekin kutsatu egiten dela Mexikon dagoen artoa. Eta ero froga egiten dute, eta honek daukala Monsantoren marronero ez, beraien genetikoki kontak egin dira hori. Da orduan ezin dituzte saltu? Bai, ez da ize arazo dauden, baina hori da, eta orduan, gero dana da, genetikoki naz batu egiten diela, eta, hor arazo, hau atera, listo. Ez da akorda, baina, egosita. Bai, hemen txigordiko itxugu. Eta hemen txaukat urotza egosketa etentzeko, beraz. Ontsa atarako itxugu, hau bukatza dutenian, eta
hori txikitzera, gure otarrantxak edo gure betegarrixak. Hori, kontua da, orduan, hori, piperrak, segun non dauen, da inguruan piperminak ero pikanteak ero baldin badauzkazu, zure piperrak, pikante bilakatuko zaizkizula, eta, hori da, eta hemen gero eta gutxio, eta gero ere, piper txikiak izaten dira pikanteagoak, haundiak gaur egon, nekazari interesatzen zaila, haundiagoa saltzea, ze haundiagoakin, segun piper mota batzutan, pixuka, kiloka saltzen dutenez, interesatzen zaila gehiago kiloka saltzea. Orduan, pixu gehiago, diru gehiago, etekin gehiago ataratzen dute, eta baina, piper mina jan, betiko gure piper mina, Ibarrako piperra, utzi gorritzen, utzi heltzen ondo, gero lehortu, eta erabilizazue, piper minin bezala gozatzeko. Nik bitu urrengo errezetan egingo duan moduan, azkenean nik ere, autarrainzka batzuk baratxuri erara, klasiko handi bat, baina hobetua ekarriko dut. Nire familia lagun bat, Rioxarra, gainera, Carlos Rioja da, bere holan, abizena da, gainera, Rioxakoa da, eta holan dauka abizena, eta beti joaten da, edozein lekutara, eskontzatara eta bebai, bere pikante pototxuakin. Lagun bat berdin. Baina, da nahi botatzautza. Txokolatia jan, baina, hori gaixotasun da. Adizioa sortzen du. Hori jendea bakizua, azten da ziren pikante pixka batekin, eta gerota gehiago eskatzen dizu. Gerota gehiago, nik hemen, aipatu lehen, litxarkeria esan duzuna hori, patatana erori. Dauka lagun bat, adiran, pikantea, gustatzen zaioela asko, eta egun baten, ekarri zituen patata batzuk. Zan ziren, zigor, probatu patata zati bat. Eta ziren honek patata frigituak, Bai. Eta nola zati bat, eze zigor, probatu zati txiki bat. Patatan zatitxo bat, ez patata oso. Hartu olako, hau zan, Patri, probatu nuen olako... Baina exageratzen zabez? Ez, olako atal bat fina. Desatze ginen, min iten zaben. Min, baina min, eta antzak, gero patata hauek debekatu indituztela, usot, ez da, nun Alemanin da saltzea debekatu indituzte, ze, ez da, nik erredura sortuko, horrek erredura. Jan eta esan, baina, zer da? Mexikon eta Indian eta pikantia oso kontsumitua den herrialdietan jendeak egitza itxu arazuak, tripanak eta. Gauza oso pikantiekin, Batzuk esate dute, gero, sabela ere, egiten zaizula hortara eta hobeto erabaten dutela, baina ez dakit. Kontua da, oin esan duzuna, litxarkerien kontua hau, Mexikotik etorri zan moda bada, gero, estatu batuetara pasa zan, han, pixkanako urtekin eta urtekin jendia, zuk esan duzuna ez, beraien ahosapaiak ohitzen jundira, eta gero, gaur egun ona iritsia, eta nik esaten dizut, gure txikiak eta horre, ekaine 5 urte dauzkat, ekaineri gustatzen zaizkiolako batzuk, eta gaina, urte betetze festa, betikoa, zer daukate, freskagarria erosukua hemen, eta zeiten dute beti. Eta jan. Bai, hor dana bustitzen dute freskagarrietan. Patata bat? Patatak, beste honek, txetoak, denak busti, txof, eta barrura. Eta nik zetako iten, super gozoa da! Ez da, bibertzeko zerbait da, orduan kontrastea bilatzen nahi dira pikantea eta gozoaren artean. Igual errezeta berri bat deskurritzen dabe, edo? Ez dakit bat. Basauen, Kristina Tosi dan gozogile bat, estatu batuetan. Igual bere errezetea ekartzen dute datorren urtean, gure astelen sekzio berrian, ez dut esango zein dan. Eta bera dauka postre bat, oso ona, dala zerealan esnea, zeberai gustatzakakon pila bat, zereala jaten zituen txikisa zanean, zerealak esniakin. Eta orduan beti... Zein zereala, umeek jaten dituzten horiek zerealak? Horrek zerealak. Kapillak? Ez zerealak... Zerealak, honek, cornflake erolako erakoak, olako bat, bai? Olako baina batzuk espezifikoak. Eta horrek jaten zitula pila bat, eta geixen gustatzen gakona zen, horren esnia. Hor gero, gelditzen zen esne hori... Zaporia, zerealak eskina bat erautzi eta esne hori hartu. Eta ointxe, esne hori berak ekoiztu eta saldu itxen dago da. Usten dago infusionatzen, esnetan zereal mota pila bat, horrek crispy ez dakizen bat, eta gero esne hori erabiltzen dago saltzeko botiaka, eta gero esne horrekin itxeitzu gaietak, tartak eta horregatik da oso ospetsua. Nik lankide bat izan nuen, harik gehien gustatzen, babarrunak egiten genituenean eguneko menuan, Gernikakoa, Tolosako babarruna hau, gure babarruna hemengoa, hor naita urtsua hau egiten zituzten, da krema hori, ja lodituta dagoenean, hori katiluan eratea, eta egia zoragarria dela, eta Zela? Ura,
Babarrunak inda daudenean, bakizu babarrun batzuk, baina gure saltza hori geratzen dana, krema hori, babarrunak kendu, iskina batera, eta ur hori, krema hori, azkenean krema bat bilakatzen da, bere lodierarekin, eta krema hori, zaporean zoragarria da, eta da krematxua, eta hori katiluan hartzen zuen da, ni babarrunak hor sobra da. Hemen txorixuaren zaporia, babarrunena, eta hemen krema gozo ondan holan berro, ogitxi gorki batzuk botata, eta egia da, pixka biziatu nintzela hortara, eta nahita egiten genituen holan, babarrunak potolak, eta likido desentekin, baina gero utzi potoltzen. Hori, bakizu trukoa daudela, bat izaten da, espazaizkigu loditu, sustua ematea, hau da, irakiten dagoen bitartean urrotza botatzea, eta horrekin egiten dira babarrun batzuk apurtu egiten dira, eta orduan beraien almidoia botatzen dute eta loditu egiten da saltza. Nik bete izotena birrindu. Birrindu, apurtu egiten dituzu batzuk zapaldu apurtxo batzuk. Baina hor, erakutsi zigutena, nik beti izan dudana, lehorxagoak utzi eta ur hotza jun botatzen. Ez badugu nahi loditzea, neiko lodi daude, baina lehorrak geratzen nahi zaizkigu, orduan ur beroa bota. Urberoa gota, eta horrek egiten duena da, jarraitu egiten du egosten, ze oraindik gogorra daude, saltza bere puntuan daukau, baina oraindik falta zaie pixkat, ez da, 5 bat, 10 bat minutu, baina lehor aldera daude. Orduan, horrei urbero, ez dela, nahi badu loditzea, urrotza, ero Patrik esan duena, hor birrindu, ero, ingen moduan dilistekin lengunean, postiralean, hartu, barazkiak eta hor birrintzen baitu, gero bota horrek loditzen du saltza, Osondo. Bete garria zen modua. Botarraixak, mostuta, saltza, ja. Ontxasiko gara, aguakatiak zabaltzen, eta ez adotzut erosi ditxu dala honek, jateko prest dauzenak. Beraz, ontsa helduko da momentu kritikoa. Zein da. Ondo egongo dia, ez dia egongo ondo. A ber, labana sartu, eta ikusten baduzu hor, ez dala kamusten da, sartzen dala mostena, zuti simulatu, nahiz eta gogorra dagoela esan, ze helduta dagoen, oso samurrak daude, hauek eta... Samurra gisa, lengua politxaua. Hau bai. Hartzen dozunean, bakizu. Eltzian, ez? Bai. Hontxe, dara baltza imaginatzen dozu. Ez, betxo. Betxo, baina, zapora dedik hau itxusiagoa da, baina hau segurenik oso da. Bai. Itxura bati, nik krematxo esango nuke da, Bueno, nik ontxe zapaltzeko eta krema errexagoa itxe itxutolako laukitxo batzuk, eta gero zapaltzerako garaian, errexagoa itxen jat. Oso, koiariakin kontu zibilize, gero, asalak nahi ditugu gorde, hori ez, gure betegarrixa eta zerbitzatzeko. Hau izango da, gure gaurko ontzia edo latera. Bueno, Patri, atzo hitz egin genduen, ero ostiralean hitz egin genduen, honek... Zeren inguruan? Telebistako sukaldaritza saio eta atzo, ez? Bai, atzo hitz egin genduen. Atzo. Bueno, banik, sukaldaritza saioak zer zango izan, ni gustatzen zaizkit, ikusten ditut, baina ez daizkidana gehiagik gustatzen. Zein da zure gustokoena? Bueno, hor da, ETV bateko bat oso ondo dena. Bi pertsona zen dena. Txori bat iniguen. Txoria kantan, erolako. Azterketa gaindu duzu. Txorizoro Durangoko diskoteka bazen. Bueno, baita? Ez zaizkidana gustatzen dira lehiaketa hau eta denak... Realitiak eta? Realitiak ez zaizki gustatzen eta batez ere umeenak. Azkenean hor, ez dakit, zene ez gustatzen. Niri pena ematen hozti gumiek, ze, karo, hori igual eurak hartatzen dira abesten edo dantza itxen da, esatetze, zuk ez tozu jarraitzen da, umeko itxauak, niri horrek umiena beze ezin dut ikusi. Betxo, nera naia soinketako irakaslea da, eta nera naia, betxo, zerro bai bada, nera naia oso askarra da. Zorionez ni baina askoz gehiago. Eta berak, soinketa ero olakoetan, kirola, kompetizio moduan kendu ingo luke. Osa, ez izatea kompetizioa inundik inora ere. Hortan, berak, egia da, egiten die, kirola einaraz egiten die bere aurrei, bueno, nera behai, 12 eta 16 urte bitartekoa dauzka berak, berak ibiltzen ditu. Eta hor, dana da, mendira irteera jolasa honen jun errekaran, Iruñako errekaran txerriztatik botatzen ibiltzea zaizet, mendira doazenean, jun berdi arrimo batea hitz egiten jun aldirela, kontu kontari, ez du kompetizioa bilatzen, ez? Eta hontan ere berdien, lehiak eta ez dakit neurri batean ondo dago, eta ni naiz munduko tipo
pikoneena, eta beti, bueno, ni kompetizioa badago, begiak atako niskioke ondokoari irabaztearen, ni oso, bai, gehiegi. Enuke esango. Ez da ona hori, baina batez ere umei hori nik ez dut uste erakutzi behar zaienik. Eta orduan, eta sukaldaritzakin gutxia, nik uste dut, hor ja kompetizioa, eta gaina entzuten dituzu, Patri. Bueno, nik erabaki dut errezeta hoitea, hemen ikusten dudala ondo ustartuko dutela aguakataren krematasun puntua, gero 1000 uharteren saltzaren azido pH-arekin. Oso pedantiak digumiek. Hori ikasi dute. Hori gidoi badaukate beraien aurrean olan papeltxoa eta irakurri dute. Patri, entzuten dituzu gauzatzu eta esatezu. Ez da posible. Nik ikusiot bata birala izana, eta zan ume bat, igual 8 urtekoa, eta batak bestia izatetzat. Tu, gusano! Ikusi oso hori. Ez. Ume bat, oso, ez dakit, agresiboa esana, eta gaina hartzen zauina lehiak eta, ostras, oso serio, bat dauz beste ume batzu, hainu xentia dina, jolasten doi esenak, eta jo, baina zauen bat, A ber, horre hartzen dituztena, Patri hartzen dituzte, lehenengo olako, aukerak eta bat inda gero, kastin bat pasatzen dute, eta zaten, honek jokua emango dio. Claro. Hau, bada, torronek hartu, eta lehenengo unian labana sartuko dio, aldamanekoa igukondo. A ber, esate exageratzen, goiti botata, baina nik uste dut, hori ez dela bultzatu, eta orduan, sukaldaritza eta saioak eta gotea bai, baina jolas moduan izatea, ez izatea lehiaketa bat honen kontra eta ez da izer, lehiatzeko helduak utzi eta beraien artean lehiatzeko, eta ere ni, reality horiek, ni ez ditut ikusten, Nik bai ikusten ditut sukaldaritza saioak, baina dira hori, jenteak kozinatzen agertzen dana, bidaiatzen, bertako produktuekin gauza prestatzen, eta holako gauzak, bai, kompetizioa badagoenean, horrek, ez dut bat ere jarraitu, bat ere ez, horietako. Ja, guztua dauzan ondako. Umeenak batez ere nik horiek, eskatuko nahi gamendik gure kateri, ez dut ala ikusten beharrezkoak umeenak eitea, formato horretan, Bueno, hemen txe, otarraixkak, egositxa. Ontxe gehitzuko ube, saltza hau, 1000 uharte saltza. Gogoratu, keptxupa, mahonesa, siratxa, eta parmako gauzta dukala. Bai. Eta honekin nolan, ona geratuko zan, baina txikitzuko ditugu ondiokan, tipuleta, piper gorrixa, eta ospinetako luzokerra. Beraz, esango da horako, entxalada errusiarra, ez da entxalada errusiarra, baina nik ikusi dut, entxalada errusiar osasuntxua. Eta mahonesa ordez, aguakateakin itxen dana. Horako... Bai, hombre, honek... Horako zehose. Hau, horrelako antzekoan ikerrezetak, ikusi izan ditut, eta gila bidea izaten da, ospin oliotan, ero maionesa, ero saltza, larrosa batekin, hemen, gaur ingo duen, nasketa. Hemen klasikoa beti bota berdana harto gozoa. Baina, bueno... Txigor. Utzi da eus. Utzi dezagun, kesta. Atzo Rosalia, gaur hartoa. Ez. Ta? Zek uste dauka Rosaliak harto gozoarekin. Ez, esate dozula gauza batzuk, netako zentzugabeak. Zein? Ez dut Rosalia ezagutzen, hartoa oso ona dago. Harto gozoa. A ber, izena berak esaten du. Ez gozoa dultzia dalako, ez gozoa goxua. Vale. Ez nien harto zalea, baina egisa da, etxean aukitzen bozue, hartu aldo zuela bota, ega luzia otarrainxken ordez, hau, moldatu zeikela, aurra utza gozixa, akoitzakor, ikusiko da guk, ideia bat ematatzuagu, zuek moldatu. Hemen azkenean, oso oikoa lehen zan, itxaskien salpikoia. Zer matini izan dugu salpikoia azkenean, hor zan itxaskiak hartu egosita eta zatituta taletan, eta hori gaina kopa batean eratatzen zan, eta gero, ero ematen zuten tipulina, piper berdea, piper gorria, tomatia? Tomatia bebai bota alzan, eta gero hori nahaztu da, eta hori zan salpikoia, eta hori jarri alzan, hauek nola da, lehengunean ingen itula honez salteatuta, kogoio kukuluen gainean, ero besteak endibiak, endibiekin olako zerbait beteta, ero katilu batean, ero zainzuri batzuekin horrelako salpikoi bat lagungarri moduan, ero etxeko sarrerakoa. Ez da izulen nola gote zan, kopa dela kasa, etxeko kopa?
hor jartzen dituztela, etxe horretan itxe zituzten postre guztiak ala nola sartuta kopa batean, bai egoten zen baita osoikoa etxeko sarrerak. Eta etxeko sarreretan juten ziren 2 zainzuri. Kroketa batzuk. Kroketan bat. Gero otarrainskakin zerbait inja. Salpikoia, esaten zen hau, ez? Erdian kopatxo batean jarrita. Urdai azpiko xerra batzuk. Ketuen bat, hori klasiko handi bat zen. Koiara bat atarako estazu zigor. Bui. Eta betegarrixa prest. Perreski hor daukat, sukadeko beste puntan. Eta honekin apainduko ditut. Zau, betegarrixa egisa ona bai baina. Politxa. Bueno. Ez da idan. Bide, zointxe, asaltxo bat hartu. Hau, bestela katilu batean, lasai egon apurtzen bat zaizkizue, asalak eta hori, ustutzen izatenean, hau katilotxo batean jarrita, lehen esan dugu, dolako tuterako kukulu batean, edo zerretan jarri, eta hor dena jango zan gainera. Gorde izan ez gero, hori igual, otarrainxkan bat edo osua hor gaine jartzen da ginen, hobeto gaina, bestela, apainduko, perrexia portxo batekin. Joder, so 90s. Zer? 80garren hamarkadeko sarrera. Hementxe, gure aguakate, betea, otarrainxka pikantekin. Ia ba, txokolate trufak hor dauzkato euskaioen, igual, gero ekarriko itxutin ja eta listo, ez? Bai, gure, bitu, nire bigarren rezeta janda gero, postrea. Zen nire, gazi aldera doa. Perfecto. Zego, xua, puntu bat olan dultzia, pikantia. Falta zaie umei gustatzen zaien pikante pixat. Geixau, ez da? Pikantia ez da? Gero etorten da, baina ez da asko be. Gutxi. Siratxa. Bitelik egin da egoteko, nahi dut esan. Siratxa geixau botakotza orduan, eta ontsa zigorren errezeta. Otarrainskak, baratxurira. Otarrainskak baratxuri erara. Prestatzeko modua, orain botako dugu dana. 2 baratxuri eta persil osto batzu motrailloan eotu, eta ero sartagin bat zubizian jarri, olio txantxa bat bota, eta bertan otarrainsken azalak eta buruak salteatu. Minutu batera, motraillokoa gehitu, gero patxarra flanbeatu, eta alkohola lurrundu denean, ur pixka bat gehitu, eta utzi minutu pare batez irakiten. Jarraian, otarrainskei gatza bota, baratxuri eta pare bat xarrata moztu eta pipermina xarrata moztu, eta oliba olioa beste sartagin batean zubizian jarri ondoren, baratxuria gehitu, pipermina gehitu, hauek dantzan hasten direnean otarrainskak bota, minutu batez salteatu eta gero lehen lortutako likidoa bota. Utzi pixkaldurruntzen eta zerbitzatu persil zehatua gainetik botata. Orduan, bada, baratxuri erara normalen izatea, baratxuriakin jarri pipermina hor, salteatu pixka bat, eta listo. Baina gukingo duguna da hori, hemen zuritu ditut eta buru hauek eta lehenko hemen, ze buruetan dago. Lehenko otarrainskak eta jaten dituenean patriz zeiten dugu. Eta nun dago, esaten dute, gaur egun beruna, eta dagoela hor, metal asko dauzela, metal pixutsuak, eta... Ze goxua da. Baina ala eta neurrixa be ez du jaten pila bat hori... Egunero jaten egongo baginen, otarrainskak eta horren buruak eta zukak, ez dakit, zurrupatzen da, agian baina... Egisa da, behitxu, otarrainskak diela, gaur egun, hauki presixo, nahiko demokratikoa, nahiko eskuragarri dana, baina nik ez dakit ez dako toiturarik jateko. Ez ditu, guk etxean hartzen ditu. Bai, baina... Eta oin txikiak hasi dira, beraiak zuritzen. Bai. Eta hori, baina beste danen inbargan dituen, bikoteak edanik hartu, eta banan guk zurrupatu dena, eta gero zuritu. Errezeta tradizional hau, betidanik egin ja, estatu mailan, ez dakit, atzerritarren bat etorten bada, gazpatxua, patata tortilla, eta beti egoten da hor platenen bat, edo kasolatxotan, zerbitzatzen dana, horan bustinizko kasolatxotan, gambak edo otarrainskak berakatz saltzakin, edo berakatz erara. Ez dakit, eski asko gustatzen den gauza bada, egisa da, simple-simplea dela, osagai gutxi bitxuzula, eta osagaiak biharrezkoa, kalitate
onenekuak izatea, ez? Azkenean, zaporiak dastatuko ditugu, hau ez da estaltzerik, hau da, berakatza, pipermina, eta gambak edo itxaskixak espadionak izaten, akabo. Bai. Eta baratxuri era zenbat gauza jaten ditugun horrela, Oi askoa, untxianik ere jaten dut. Barrengorrixak. Eta asko da, biru osagaiekin azkenean ze gauza ederrak dastatzeko aukera daukagun, eta gure osoak, hemen, kontra ingo diogu, Vitoria Beckham da, ez? Esaio nagustatzen berakatza, ez? Madrilera joen zanean Beckham da, honek esaten zaren, Madrilek zaukala berakat usaina. Ez dakit horrela da, ni Madrilen egon izanen horren sentsaziorik ez daukat, baina, hombre, egunero berakatza usaintzen egotea ez da izango munduko atseginena, baina, nahi dut esan. Bada gauza desatseginagoa be usainetan. Bai, ez? Hemen, gamba pixkat, edo, otarraizken buruak, pixkat salteatu, bota diet hor baratxuri eta perresila txikituta, eta orain, hemen daukat, patxarra, eta hau, ingo dana berreskuratzeko hemendik pixkat beroa, eta bertara botako dut, eta utziko dut, horrelako, hemen nahi duguna, hemengo saltza guztiak eta hemengo esentzia guztia berreskuratzea eta gero gure gambei botatzea, orduan. Salda hori izango da, elixirra. Bai, hau bai elixirra. Horrela utziko dugu, eta gero hemendik pixka behar du bakarrik, hartu, iragazingo dut eta apur horrekin nahikoa daukat. Ondo, nik enagixena zigor da gambak olan oliotan da berakatzetan saltzen zituztela kontserban. Latan, bai. Nik latan ez dut sekula ikusi. Lagun batek, taldekide batek esauzko, ez? Berak etxean ez dauela errezeta hauein, beti kontserban hartza ditxulako. Oliotan kontserban, kontserba asko, ez? Itxaskixena, arrainena eta ikusten baituzue, goten die eskabetxian, hau da ospinakin, olixotan eta naturalian. Bai, hor, zer da, gambakin osoikoa daulan baratxurierara, gulak ere. Horre, paketetxotan daulan sartzen? Bai, paketetxotan, baina kontserbak nik isagorak, potoeta eta, bai. Olakoak ere, baina oso ohikoa dan zerbait kombinazio bat ez daulan, ez? Bai, egisa da. Egisa da, arrazoiak gotzu. Gauzia da, nola kontsumitu olako kontserbak, bakoitzak, nahi dauen modura. Ni egisa da, mutila da bienean hor, dietan da olako gauzatan, erosten dugula egaluzia da olako gauzak naturalian. Hau da, entzalandako, da olako gauzak, berak tortiak itxeitxu egaluziaekin, baina gero, ninaz oliba olio salia. Niri olako kontserbak olioetan gustatzen jat, bai. Egisa da, barazkixak eta, erazten baditu, ez dakit pikio piperrak, alkatxofak, zainzurixak horrek uretan naturalian. Alkatxofak badauz olixoetan bebai oso onak, olan konfitatu dak, baina nik nahi xautxun naturalian. Baina, itxaskixekin, ni oliba olio salianaz. Alatabe, ne kuadriako batek esaten zaben bere aman entzaladan sekretua, zala ontzia entxalada, eskabetxian ospin horrekin. Hora nintzen zaben, bere entzala. Nik ez dut sekura probau, ez dakit atzera itxeroz da putxo bat, baina ez dakit, ni enaz horreko olixoak beti itxeritxu da, potuanak, nahiz eta honak izan oliba olioa ez egizan, beti iragazite. Baina jende bat oitxura daukana, ensaladia errusiarrei nik onartzen dut bota izan diola olio hori. Eta ensaladiai bai ematen dio ikutu bat, eta gero oliba olioa, baina ensaladai, badao jende bat, ensaladai botatzen diola hori, eta nik, zaite gehiagizko iruditzen zait. Baina ensaladia errusiarrei onartzen dut bota izan dio dela eta ondo geratzen da. Beste olio txorrota da bat. Gure otarrainskei erditi moztuta daudela, gatza botako dugu, eta hemen, azkenean pipermina gora etorri naiz. Lehen, pikantian inguruan gabizen berba itxen, hori bakoitzak, moldatu laike. Baina oinkoan kasuantan pikante izango dugu, Bixi joango di, orduan. Eta hemen, ingo dituguna daoin, gure otarrainska hauek, ero gambak nahi izan ezkero, hemen, salteatu, eta gero, iragazki bat. Hemen daukat, eta botako jo, bertara, hemen murrizten daukagun, ez dakit zerbait geratuko zaidan? Zerbait, bai. Ez hau zu gutxi bila zinula. Bai. Orduan hemen, azalak eta buruak eta erabili izan ditugu, hemen ez da ezer botatzen, patxarra beharrean whiskiarekin oso ondo geratzen da, ze otarrainskak whiskiera ere
ederrazkoa geratzen dira, Bai. baina, bueno, painarra, etzien, oiko, bueno, esan behar nuen oikoagoa izaten dela izatea, baina badago jende bat whisky izaten dela. Nien whisky esan gustatzen, ezer behin probatu dut, Niri besta olako edari gozoak ez zaizik gustatzen, ez rona, ez whiskya, ez ezer. Ni edari txurixena naz. Zigor, Bota. trufen bila noia hau bukatzen dozun bitartian? Bukatu doia. Bukatu duzu ja? Bai, ingo duena, betxo, hau jasoko pixkat garbitu, Vale. hau egin da dago. Zua Kita. itzaliko dut, egin da dago, eta betxo, jasoko du hau, zuk ekarri zure trufatxoak, plater batean jarriko du, eta, Oso ondo. bueno, ba, hau, eta ero postrea jango. Bustinesko plater baten bila ninduen horretako, ez? Berdintze, hor bertan. Vale. Bueno, baina utzi jasotzen horrengo. Gero, itzein du demokratikoki zer jarri. Alako baten zango du lau irugi gure jefiak, hemen nik ezin bota. Bueno, ba, usain zoragarri honekin, hemen daude gure otarreinskak beratxuri erara. Zabeske zuretzako plater exotikua eta gure trufak. Azkenen itxu dana, ba, hori atara eta txokolatea hautzien aukara, borobiakin eta horrekin bildu. Bo, oso txarrak. Ba, Alberto, pikatu iten dute pilat. Oso onak. Ba, ukate Bitan zaporea. zehor, bai. Zapori horan, buruen trukua da hori, behitu, hori gordetzen dut. Lana da. Bueno, lana da. Azkenean zuritzen ditugu, ez? Dana lana da. Pixka salteatzen baitu hori, bueno. Eta bukatzeko, Bai. Dana da lana, baina merezi dau. noski, hone bezala. Ba, trufatxo batzuk. Aguakate eta txokolateanak, gogoratu. Honek, ez dauka beste zer. Metxuloko biguntzuak. Eta hori esaten duena. Badauka, beste zaporan gozo puntu da, eta da, gu jakin aguakatea dela bakigu, baina beste da, Bai. nire kuadriakoa jateko moduko. Eta hori abizatu. Asko esatia da. Hori da. Bixar, azkenengo, Hori. agur. Berde, agur.